Kaixo, zuzen zara? Ni euskara naiz, diotenez munduko hizkuntza zaharrenetakoa, misteriotsua, miresgarria, denek maite naute. Eta orduan, zergatik ari zara arnasestuka? Baitotzen ari naiz, gero eta jende gutxiagoak direlako euskaraz hitz egiten dutenak. Ba nire lagunak eta ni euskaraz bizi gara. Etorri gurekin eta ikusiko duzu nola berriro arnasa hartuko duzu lasai-lasai. Guk txiki-txikitatik egiten dugu euskaraz, gure hizkuntza delako. Eta gainera, leku guztietan egiten dugu euskaraz. Surfean, Parkean, hondartzan, animaliekin, eta guk musika euskaraz entzuten dugu.